Eta malen, kriston guztuan, hau hemen zure dominakin. Bueltatu ingo izut, bale? Bai, apresio handia dut doni. Zer pizu dakane, Urreskua. Urreskua, eukin nun nik, baina ale binetan irabazitako goietakoak eta ez da olako pixuikan. Benetako urri alda, probatu aldezua ber. Benetakoa da. Ondo gorde. Eta hauxe nun irabazitakoa da. Hau da, azkenengo Espainiako txapelketan irabazi nauen domina, 2021 urtean Madrilen. Vale. Eta 2022koa? Horretzan egon urrerik. Horretzan egon urrerik. Etorriko ja gehiago, zenbat domina dazkazuia? Ba, ez daukot kontua. Ez daukot kontua galduta? Bueno, galduta edo ez. Imaginatu zenbat. Ai, ama. Bueno, konta iguzu, zenbateko jauzia inbiar izan zen un domina irabazteko? Hau, ekarri duten domina hau? Hau irabazi nauen 453ko saltuakin. 4 metro eta 453. Ai, ama. Eskerrak atziak etzinen erori, ez da? Obeto. 4 eta 453, ai, ama. Zein da zure errekorra? Nik daukot 4 metro eta 57 zentimetroko marka. Bai. Urte hortan hobetu nauena, baina gero aire zabaleko denboraldian. Ordura arte 4 izan nire marka. Bai. Madrilen hobetu nauen txapelketa honetan 453ko marka lortuz, eta gero uda horretan berriz hobetzia lortu nauen bai. Bueno, no haino nahi zu iritsi zean, no haino iritsi behar zea. Naixo du mugarik ez jartzia. Epa. Etorriko dandana ongi etorri ja, baina bueno. A ver. Bueno, atleta guztiok daukogu bakoitzak bere klubeko ekipazioa. Bai. Gero egia da erabiltzen ditugula zapatilla bereziak, atletismon zapatilla bereziak erabiltzen ditugu, takozko, untzazko zapatillak. Tako txikila asko dakaena, bezala multitako deitzean hori, ez da? Bai, bueno, untzak eukitzen dago untza txikitxo batzuk, tartanian ondo ebatzeko. Bale, oza, postorrat batzuk bezala eukitzen ditu, ez da? Baina egia da gero, proba bakoitzan arabera, espezializatuta egoten diela zapatilla horreik. Eta gero ja norberan pertigak. Ze hori bai izaten dela... Oso berezia da, dibes pertiga zuk zuria dazkazu, o taldekoak dira, edo... Berezia baino izaten da gauza pertsonal bat. Azkenean atleta bakoitzak dauka bere salto egiteko modua, bere maniak ditu, orduan egia da komeni dejako atleta bakoitzai bereak eramatea. Batez be, ez dugulako guztiok pertiga berdinak erabiltzen hau da, esaugarri berdinak ditxuena. Loditasunak eba, igual nola heldu eta nundik heldu eta hori dena. Loditasuna, luzera, hor gogortasuna bebai, orduan atleta bakoitzak normalian bereak. Zer izaten dira, fibra karbonoskoak dira edo zer materialekoak dira pertiga horiek? Bi marka nagusi da pertigan eta izaten dira edo fibra de vidrio, edo fibra de karbono eta karbonoskoak. Bueno, eta altura horietan ibiltzia, hain goian. Ez dizun bildurrek ematen? Ez dizun sekula hartu istripuen bat edo handikan atzakar hori zea koltson eta berren edo zozola? Momentuz ez dut euki susto handirik, beti koltsonetan jauzi izenaz. Vale. Orduen, bueno, egia da, 457 ointxe itxendotela, txikitan, lehenengo txapelketan uste dut bat 80 nahuela, orduan besta etzan oso altura handia. Txirrik itxarrak agun behar agoraka. Kontuan eukita koltsonetak isa, metro bat eukiko dauela, oso salto... Eta horre garra da batutan egiten dezuela salto, pasa eta ja airian, pum, ja erori mene leheno ja ospatzen, Hori da, eukileik sensazio honena. Ze ona, egia esan, oso ona. Bueno, eta egia esan, horre bai, koltsoneta eroritare, ukalondo gaizki, belauna bestalde eroitzen bazaizu, alare koltsonetan gaina, baina mina hartu dezakezu, ez da? Bai, hartu leike mina puru bat, baina, bueno, egisa da, hori be entrenatzen dugunez, ja badakigu... Erorketare bai entrenatzen zu? Bueno, ez dugu entrenatzen, baina ja, inbestetan jausten gare koltsonetan, ja badakigula. Eta nola da proposa eroritzia, nola egiten dezu, a ber? Honena, bizkarrez. Bizkarrez. Ogera botatzen zaren nien moruan. Igual. Noiz hasi zinean pertiga jauzia salto egiten? Ezeatikan, hemen arrasata errazeazu, ez da? Arrasaten beti da egin da hau? Zu txikitatik ezagutzen zenun kirol bada edo nola berotu zinen hau itea? Egixe esan, ez nintzen ni berotu, Segurazki... Eskerrak. Txikitan... Eskerrak. Ez nagoen ezautu behitzen kirol hau. Kontua da ni... Herriko lasterketetan parte hartzen nagoen, Santo Tomas Krosa, inguruan egoten ziren krosak, eta bueno, zela nahiko ondo moldatzen ditzen, atletismoan apuntatzea. Atletismoan bai gustatu zaizu, hor bai ibili zea beti. Bai, korrikan eta beti ibili izan azpixka bat, eta zela nahiko ondo moldatzen ditzen, horrela hasi nintzen, baina atletismoan. Eta gero, kasualidadia izan zen, Arrasaten badagoela entrenatzaile bat, nire gaur egungo entrenatzailea, Jonatan, eta berak animatu ninduen probatzera, eta geroztik berekin nabil. Eta geroztik egin da,
Eta bea ere bai, Pertiga jauzean salto aiten abila zan, bea hortan ibilitakoa da, profesionalki ere bai. Bai, berak Pertiga jauzi xeitzen zauen, Bai. eta gero ja zela bakarrik zauen eta hola, izan zauen, bueno, taldetxo bat sortuko, hartuko ditut zenbait atleta, eta hola, itzaki horrekin nik jarraituko dut pixka bat entrenatzen. Vale. Kasema lagun zaudete, jende arrobila dao, badator jende gaztia ere bai azpitikan? Ba, ez pentsau. Oia, arrasaten egisa lehen talde nahiko politxa egon ginen, momentu baten gengo zen lau atleta Pertiga jauzi xaitzen gauena. Baina, bueno, gero gisa batzuk ikasketak diela eta bar, itxin hauen, eta oin momentuan ni bakarri nau nire entrenatzaileakin, bai. Eta adibidez, esan dezula, hasi zinean, zure entrenatzailea behotu zizun, baina nola egiten dezun salto hori esatezu, txapelketa apuntako nahi, nola izan zan lehen dabiziko urratz hori? Ba, nik uste dut, enmarronatu ninduela nire entrenatzaileak, itxu-itxuan apuntatu ninduen, esan zuten, venga, malen, txapelketa ontara. Egia da, bueno, entrenatzen gauela pixka bat, noixian behin saltuak eta itxen gitxun, eta, hori, ez dut zu, lehenengo txapelketara joan itzen jakin barik isa zer zan Pertiga, baina, bueno, nahiko ondo moldatu nintzen, eta esperientzia nahiko ona izan zan, orduan. Nun izan zan, nun nintzen duen? Hemen Donostian izan zan, bai. Anuetako hortan anatzian, Bai. Mini estadioan, bai. Bat 80 naben, baina, bueno, ondo. Kriston oroitzapen honak ditxut egisa zan. Zemat urtetxo zen euskan orduan? Jo, nik uste dut, DBH lehengo mailan edo egongo nintzen, ez dakit zemat urte izan. 12 urte, 12, aleginak edo, bai. Hor inguruan. Eta noiz izan zen ja urratz hori esan zenula ja Espainiko txapelketa, noiz etorri zan hori, ja kadete intzinan ian edo beranduo, o noiz? Bai, pixkanaka etorri izan kontua, egisa da, nik beznek isela mundu honek zelan funtzionatzen zauen atletismo munduak, eta nire helburua zan hori, joten nintzen atletismo eskolara, entrenatzen nauen, txapelketaren baten edo beste parte hartzen nauen, baina, bueno, pixkanaka marka kontzen joan nintzen, eta entera gorduko, baina lehenengo marka minimoa lortu nauen Espainiako txapelketa baterako. Zen badao marka minimoa adibidez Espainiako txapelketa guteko? Absolutokua uste dut, azkenean horbe bere izten die kategoriak, zure adinan arabera, egon zeike kategoria baten, ez bazuk esan duzuna kadete, juvenil, eta gero dau maila absolutua. Hortaz, nik uste nire lehenengo txapelketa inauela 280 metrokin edo, 280 metroko markakin, lortu nagoen joatia, eta gero ja oin gaur egun maila absolutuan eskatzen dauie 380 metro inguruan ibiltzia parte hartzeko. Eta nun dago maila gehiena, estatu mailan adibidez? Zein dira zure arerioako? Galiziarrak, o Andaluziakoak, o Katalanak, o Madrid? Etxian da, Etxian okerrenak, kasita ma. Ez, egisa da, bueno, Naro Agirre berak zabaldu zauen igual pixka bat bidia, bera izan zen orduan, bueno, eta ondiokan be Espainiako errekorra bera dauko, berak zabaldu zauen 456an. Ba, hori laizzer, rapateko zu, malen. Hemen zentimetro bat mundua da, Bai, eta. Baina bai, bera izan zen, igual pixka bat bidia zabaldu zauena, eta gero ja atzetik etorri ginen, beste arrasateko beste atleta bat, Maialen, Lore behibil izan, Aretxa baletakoa, eta nik uste hemen etxian dauela maiarik handixena, Gipuzkoan, eta gero Euskadi, Nafarro aldian be maila handixena dau, bai.